Gaurkoan Irisarren euskaragile kantolatutako topaketan elkartu gara, euskara planak enpresetan txertatzeko argudioak entzuteko. Euskeria kudeatu beharra, lehenengo tamen geure ondasuna da, geuria da, berton daukagun hizkuntza bada, beste hizkuntzen parera ipintzegia da, ez gaur eskatzen beste gauza bat, eta gero gaur eguneko enpresak geru eta globalizago gaoz, bai bezeruak, hornitzaileak, lan hizkuntza plantak desberdinak, eta orduan hizkuntzak kudeatu beharra hor dago. Guretzako momentu honetan garrantzitsuena dena da barne erabilera bultzatzea. Hortarako dinamika batzuk eta martxan jarri ditugu, ia lortzen dugun erabilera handitzea, ez gara islatxo bat, gizarte baten barruan bizi gara, orduan momentu honetan gure erronka nagusiena hori da. Erabilera areagotzeko lehenengo ingenduna izan zen, bilera guztik edo bilera esanguratsunak neurtu, aztertu, bilera horietan ze erabilera maila zeon, eta bilera horietako arduradunekin egon, erabilera hori handitzeko, eta horri esker lortu zen bilera informatibok gehiengoa euskaraz egitea. Taldetasunean eragin oso positiba eduki dago euskara planak, euskara identifikatzen dugu eikako ikur bezala, eta pertenentzi sensazioa handizia ematen dozku. Zela batu zuzendaritza euskararen dinamikara, dibertsitatea kudeatzea, hizkuntzak kudeatzea, hor dago euskara, hori onuragarria da enpresarentzako.